Gogoratzen altzate txikitan jandako bokailoak, guain jatitugu batzutan, baina txokolatezkoa nola zan, La Campana del Gorriaga, eharra txokolatia hori. Gio baitaren mortadela bokailua, gaztata membrilua, txopen bokailua, ai ama, eharra ogitartekuak. Eta zergatik gogoratu nahi zen ogitartekoetaz, gure gaurko gonbidatuak txopet deitzen direlago, bai, txopet terekin, txopet. Kaixo lagunak, eguerdion, eta upa Andoni, eta upa Jon, ongi etorri, zer modu? Dena ondo? Bueno, txopet ibili nauni txope gora txope bera, baina txopeta zuena ez da jaten, entzunitea, ez da? Bai, printzipioz bai. Vale, eta zeratik txope zehazki? Hasi geran broma baten modura izenan kontua eta azkenean horrela gelditu zen. Eta horrela gelditu ban. Azkenean bai. Izen bat jarri behar, eta pues... Vale, eta izue Andoni eta Jon, ze instrumentu jotzeitu zue? Nik bateria. Eta ni gitarra eta, abestu. Eta abestu, eta hirugarrengo bat faltak, ez da hiru zeate taldean. Inigo. Eta Inigo ze jotzeu? Basua. Vale. Eta zu ze, bizukaldari honenak etorri zate, o ze? Bueno, gutxinez bat. Bueno, hau bai. Andoni bada bai. Horro. Bueno, geho zehose abestuko zuen, ikusi eta netik ekarri zuela, ez da? Eta diska berrila ere bai, ez da? Bai. Naiz eta jauzi. Onda, bueno, lagunak, bakailu egingo deu, eta aldi berian, behin ibilbidea esautu, eta zerbait entzun. Onda. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gean. Esan dugun bezala ingo dugu bakailua, baina bakailu ingo dugu horrena konfitatu. Olio virginan, batzuia eta pipermin pixa botako dio. Ingo deuna da, behin konfitatu da gero, desente oliokin ingo deu, zeratikan olio hori eta batzu joiek erabiliko ditugu gero alioli batiteko. Bere ikutu emango dio. Eta honen lagungarri bezala bi gauza ingo ditugu. Bat, alioli hori, esan deuna gero olio hori erabiliko deula, eta hemen ingo deu pure patata eta asa krema bat. Bueno, krema bat izango. Zeratikan ingo deuna da patata zuritu, egosi, behin egosita da honian ingo deu esniakin eta gurinakin krematu, eta hoi gutxi balitz, gero ingo deuna da asakin, tiretan bostuko deu, eta ingo deuna da batzui pixkatekin salteatu, eta ingo deu pure patata horrekin nastu. Orduan izango pure patata bat asaduna, bale? Hoi jarriko deu plateran oinarrian, gero jungoa bakailoa konfetatuta, eta horri gainetikan botako dio aliolila. Aliolila ingo deu era berezi batea. Gero inberko deuna da oli hori ostutzen jarri, aliolila ondoin alizateko. Ingo deuna da, bigorringo kartu, esne gaina dakau, baitare botako dio limoi pixkat, eta olio horrekin eta baratzuri horrekin aliolia prestatuko deu, aliolia inda da honian, xibul eta adarra txiki inda, barrua botako jau, geho gainetik botatzeko. Eta hoi gutxi balitz, hemen Bruselas batzu dazkau, ingo deun gauza bakarra da egosi uretan, egosita daudenian ateako ditugu, erdibitu edo lautanin, gurin pixka gordeko dugu hortikane bai, baratzuri aletxo bate bai, salteatuko ditugu, bakailoen onduan lagungarri jartzeko. Ondo? Zukalden zemuz moldatzen zate, esan dezuena? Andoni ondo, eta Jon? Ezain ondo. Ezain ondo? Bueno, orduan patata zuritzea. Ni errezena, garri hori. Venga, hi patata zuritu, emango ja zuri gailua, bale? Behin zurituta daudenean, lauki txikitan ningo dugu, erresago egosteko, gero pure patata ikusiko dugu birrindu, o sardeskakinin. Eta gero, beste alde, zuk adibidez, ingo jasuna da, hemendikan, desiente biharko ditut, honeako pare bat ale zurituko dituzu, eta bakailoa konfetatzeko igual 8 ale biharko ditugu, bale? Oso 10 ale hola zurituta biharko ditugu. Eta hau esan da, ingo deuna da, lanian jarri. Hau ingo dutena da, nik laurden bamostu, laurden batekin nahiko ekiko deulako, bale? Bueno, bikote, azteko eta behin, diska plazaratu berria, horrekin hasiko geha, ezta? Ze, aurreneko diska izan da? Lehenengoa, bai. Noiz hasi zeate, noiztik handa txopet martxan? Miratekin oso txarranaz gainera. Nik uste... Bueno, pandemia ostean ez da. Pandemia ostean. Hori fijo. Pandemia segun hori galdetzen diozun, igual... Ja. Ez dakizu noiz bukatu behar, ez dakit bukatu balda ba. Urte terdi. Bai, urte terdi gutxo behar. Urte terdi. Eta, lehenotik ja martxan zeundeten, o pandemian sortu da taldia, lehenotik ezagutzen zinaten, o nola izan da historia? Bueno, ezaguten ginen ikastolatik. Bai. Eskolatik, Ikastola berbinan ikasi genuen, hor, Bilbon,
Eta gero lokalean kointzitu genuen, beste talde desberdinekin, Bai. eta pixkat horrela ginen. Gehien badator, Jonek gitarra bate hartu zuela pandemian, konfinamenduan, eta esekien jotzen hasik eran. Ez? Ia bez. Eta apurbatzen instrumentu saldatzearen, eta gauza berriak irten ziren. Bai. Eta, bueno, gaur arte. Eta txopet entzuten deunian, ze musika estilo entzungo dugu? Ze topatuko dugu? Askotar irakurri dugu, así que... Gaur egun gaina etiketa jartzi eta izu gustatzen. Eta ni gaina hemen badakatek, gauza nahi nizuen esan, baina ez zaitetartzen ez da hitza. Zatik, irakurri nun, zuei buruz, eta jartzezun zuen musika zela idiosinkrazia postmillennial utzeko soinu proposamena. Orduan, ni galtu nituan okerro. Ni galtu nituan okerro, orduan. Espiratu guztiak, garatu zer deken hori. Hartzen badu izango da. Bai, a ver, labur bildu zuzu zen egin mentau zilean nit potolo hori. Ba, ezakit. Iruretatik uste dut bateu ez. Bai, faltaba nada. Bueno, bai, hori inigo. Bai, izatez, a ver, taldeak badadu pop kutsu oso argia, batez melodietan, baina gero bai egia da, zuzenekoetan askoz, zaratatxuagoa den taldea garela. Baina dez, pauso juntan, nik, berriro ikusi berret. Idio, nola san? Ez que dakigu. Nola esan den? Idiosinkrazia... Zizdek hori zehazki. Ez dakit. Ez dakigu. Hoi zukaldari izan bezala, orduan guen itz potolo eman da platera zen degi, balde. Zile bat zukatako. Aizez betetako zerbait, ez da? Bai. Ona. Nazte musika genero asko nazte bat da. Argi dago rocketik gatozela, batez ere... Hori gustatzen zaizu ezuei, ez da? Pixkat kontatu zertan dijoan, zertaz dijoan, baina bakoitza bere ideia errapatzia, ez da? Bai, azkenean letak egiten ditugunean gure ikuspuntuak dira, edo munduan nola ikusten dugun... Bai, zuen ikuspuntutik, azkenean bakoitzan ikuspuntua aldatu izan dek, ez da? Bakoitzak bere mobia baitu, azkenean bai, aldatzen dira, ez? Bai, gero bakoitzak bere interpretazio egiten du, ez? Bai, hori da. Eta abesti hau edanak, nola makinatzen dituzue, nola azten dira? Norbait melodia asmatzen du, aurrenak ez dakit, nola jotzen duzue? A ver, izatez orokorrean beti izan da, epur bat, Jon etortzen da melodia antzeko batekin, epur bat... Otra jonada, Bai, jonada hitza, ojo. Bai, jonada. Apuntatuta. Nire dite Josebada, horra da horian, joten ez pastel behi, Josebada, arraseka guai. Bai, Jon etortzen da, beran, apur bat bere ideia batekin edo... Etxetik, bai, igual. Etxetik, eta gero bai iruron artean azten gara apur bat buelta bat ematen. Orokorrean izaten dira idea oso txikiak, nahiko txikitxoak, eta gero onditu egiten dira lokalean orokorrean inigorekin eta... Ja gora tortzen zate orduan, ez da? Bai, apur bat gora iruron artean. Vale, adibidez, dizkan, zenbat abesti topatuko ditugu? 8. Bai. 8 abesti, vale. Hor badao dizka maiaketa lehiaketa irabazizuna, kantuan, dizka hortan markatu? Bai, bueno, justo lehiaketan ez genuen euki abesti gehiago, 3-4 abesti euki genituen, irabazi genuen hilabete gutxi batzuk jotzen, irabazi genuenean, hori horrearra izango zan da bultzada polit bat, ez da? Marketa lehiaketa irabaztean, ez da? Bai, polita izan zen, ez genuen espero inondik inora. Bai, eta, bueno, azkenean taldea azteko modu batu daia oso garrantzitsua. Esaten duzun bezala, esperientzi polit bat izan zala. Hemen beti izaten da maiketa lehiaketa, batek irabazi dula, nola dijoa maketa lehiaketa? Bai, izatez da... Zuk aurkezten dituzu irabesti, dago lehenengo filtro bat, ia taldeekin, eta gero egiten dute finaleko filtro... Bueno, finalera heltzen dira, igual ezakitzen bat talde, igual, 10 edo... 10 partaide. 10 edo, igual ezakit. Igual 10, 10, eta gero hortetatik botoen bidez, ez que ezakit oso ondo, Botoen bidez, irratiko jendek, jende kaleko jendek iten du botua, edo... Epaimaiak bai erabakitzen ditu, badago, epaimai bat dago, eta gero... Zuzeneko bat egiten dute, hori da, finale bat. Kontzertu bat. Bai, kontzertu bat. Eta gero bai, hor, gurea Jimmy Jassen izan zen, Gasteizen. Eta, bueno, giro ona, eta, bueno, eta vuelta etxera, oza... Eta ez da lehiaketa bakarra irabazi ez duena, ez da? Ez. Zein gehiago irabazi ez duena? Hasieran aurkeztu ginen, oza... Ze ondan eta? Bai, oza... Ala inbiarda bizita ondan. Bai, ondo. Eta, bai, Barakaldon irabazi un beste bat, eta gero, listo horrekin. Eta Biasauneko. Irurak abesti berdinakin? Bai, proiektu berdinakin. Bai, aurkezten dituzu. Alde bat, Joseba, tamaina...
Bai, guen lauki txikiakin. Hemen botako ditugu gero, eta hola arresako egosiko dira. Bai, normalen kajo egite ditugu, baina gola laukitxotan ite mazu, ondo. Ni lagunduko izuetena hau gitu, hemendikan organikoa sartuko deu. Bale, patatatxo hauek ere bai. Oso ondo, bezin hobe. Listo. Aiztua ondo moitzek, labana ondo moitzek, honek etzekela zukaldia, baina... Erakusteko. Labana bai, Hori beti. Hori beti. Bada. Bueno, lehen esan dezul zuen letrek, bizipen bat jorratzen dutela, pertsona batena. Gainontzekoak ere antzeko zerbait izaten dira, edo danetik antopatuko deu? Bai, orokorrean, orokorrean egiten ditut nik letrak. Bai, letrak momentuz. Vale. Eta da lehen aldia egiten ditudanak. Orduan, egia da, normaltasun batetik egiten dira, edo gunerokotasun bateri buruz egiten dutela. Orduan da, edo zer gauzegi buruz egitz egitea, ez? Eta gero, lehen esan duguna, igual pizkat, bakoitzak bere zentzua ematen badio, ondo. Eta, gustatzen baiake, ja, hobeto. Baina adibidez, leheno esan dezu, momentu gaztetxoen momentu batetik atea zuela, txar batetik ez dakit hor topatuko ditugu amodiozkoak, odanak izango dira momentu... Bai. Adibidez... Dana dakazu, musikero danak amodioen bat, o baten bat... Bai, noski baiet, amodioa inguruan dagoen zerbait da, beti. Orduan, baina adibidez urrunean, askok emoten diete amodioaren inguruko kutsua edo zentzua, baina izatez da harreman normal bateri buruzko, amodiozkoa ez den harreman bateri buruzko abestia, ez? Baina, orduan, nire gustatzen dira, eta hori, jendea etortzen denean esaten ez, oia, esto, hau da amodiozkoari buruz, edo, bakoitzak nahi dudan, orduan, hori guai da. Bakoitzak ulertzen du. Bai, polita. Ados. Bueno, hemen botako izkiaten adek, ja, ale hauek, gero alioli jaiteko erabiliko deuna, ni usten dut 6 hauekin nahiko dakaula, hauek hemen jalageko ditugu konfitatzen, lasai, bakailuakin batea, Bakailua jarriko dugu horrena salaldetik eta pixka martxan jartzen nahian, buelta emango dugu. Baina, zu basuan ingo dugu, konfitatu beti da, olio basuan. Bestela esan konfitatuko, ingo zan prejitu. Vale? Bueno, eta hemen ingo duguna da, patata hauek botare bai, eta egosten jarria. Eta bagoaz txirrik itxarraka. Batzuak, zurituta dazkau. Asa, egosten dakau. Eta bitartean jungo geana da, arrese jatetxera, eta indigue bakailua beste erabatea. Guazen ikustea. Kaixo, eguardion Joseba, ni Oier naiz, eta hemen txago dezaldibin, arrese jatetxeari buruzko aurkezpen txiki bat emateko. Arrese jatetxea 150 urte inguru darama zabalik. Urte mordon zehar arrese familiak eman du aurrera jatetxe hau, baina azkeneko 7 urtetan Anartz da nagusi berria, Anartzek erosi du jatetxea, eta orain berak darama, eta ni hemen nago berari laguntzeko. Jatetxea bitan eukiko genuke banatuta, lehenengo partea jangela izango litzateke, hemen ematen diteu bazkari eta afariak, eta beste aldean daukaguna da pintxoak eta poteoa normalen ibiltzeko gunea. Normalean goizeko 11:00 hasten gera pintxoak ematen, bazkalo ordura arte, eta gero bazkaria eta atxalea pixka luzatzen dugu, atxaleko 6:30 arte, eta berriro pintxo berriak egiten dira, afaldu baino lehenago jendeak pixka poteoan jateko, eta honekin bukatu dugu jatetxeko funtzionamentua pixkat esplikatzen, eta guazen plater bat prestatzera horret. Hemen gaude Anartzekin, jatetxeko sukaldaria da. Eta orain prestatuko dugu plater bat, izango ala platera kokotxa bakaiaua saltxa berdean, eta lehenbizi olioa botako dugu eta baratxuria fregitzen dugu. Astean zehar normalean plater kombinatuak eta kartan dauzkagun produktuak ematen ditugu, eta baita ere astean zeharreko menua. Eta asteburuetan berezitasun bat ematen diogu, errapea, legatza, txuleta, konfitak eta horrelako produktuekin pixkat menu berezitxeagoa emateko. Frigitutakoan gero irina botatzen zaio eta ondoren ura. Astean zehar normalean etortzen dira langileak eta baita ere herriko bezeroak ditau, beti ohikoak diela. Eta asteburuetan normalean mendibueltak eta egiten dituzten edo txangoak egiten dituzten jendeak ebai bazkaltzera eta jesten dira honea. Saldari lodiera eman diogu
Eta orain kokotxak hartuko diteu eta sukalatuko ditu. Plater hau izango da asteburuetako plater berezi horietako bat, oso ondo ateratzen da eta jendea oso gustura jaten du, bai. Kokotxak amaituri daudenean, bakailaoa hartzen dugu eta dena batera sukalatuko dugu. Bakailaoa azalaren aldetikan jarriko dugu sukalatzeko, bestela gordinik gelditzen da alde hori. Eta bukatzeko perrejila botako diogu eta platera ja listo edukiko genuke. Honekin bukaera emango genioke platerari. Dastatu nahi baduzu edo, hemen egongo geha itxoiten, Zaldibiako Arrese jatetxean. Eta eskerrik asko Joseba eta agur bero bat. Bai. Haupa Oier, eta haupa Nartz, eta haupa prestatu zuen plater hori, Ai, ama, ze goxua, ze itxura, eta jarraitu hortan, goxatu arazten denoi, eta zuek bai goxatzen. Bezarka bat eta gurian jarraituko dugu. Hemen txedakauna bakalioa behitu, konfitatzen lasai, eta ingo diuna da, buelta eman. Buelta emango dio, eta jarraituko du konfitatzen. Bale, behitu, xamurra dihoa, eta ikuste zuen mendiak kolore aldaketa, eta ikuste zuen laskak nola astidian askatzen, hola utziko deu, mantxo. Bale. Bestalde, inbiar deuna da, asau iragatzi, geho pure patatakin nasteko. Bale, haure, kanporaterakoet, eta hemen inbiar deuna da, behitu, gero batzuiak zuritu dituzunak, hemen dazkau bi, asa salteatzeko, hor dazkau beste bi, bruselasak salteatzeko, eta zu, Jon, ingozuna da, behitu, baratzuri hau, papilla bat ingozu. Papilla bat inda da honian, tipulin adarra hauek, emango eskizu batzuk ebai, eta txikituko dituzu bertan ebai, eta papilla bat ingozu. Eta botako jozu gatza eta olio pixkat, eta ingozu alinito bat gero gainetik botatzeko, bale? Hoi zure kontu. Eta zu jungo zea, hemen, Andoni, behitu, hemen botako dituzu zuringuak, eta hemen botako dituzu gorringuak. Oendikan ez dugu hotza eukiko olioa, aliolia prestatzeko, baina aurreatzen jungo zea lanak, bale? Ordu ingozuna da, zuringok hemen gordeko dituzu, gorringok bertara botako dituzu, eta gero limoi honen birrindura pixka botako jozu, eta zukuare bai bertara. Bai, eta prestutziko dugu gero, olio batzu jabe bota, eta aliolia prestatzeko, bale? Ingo ditutena da bruselasak egosten jarri, eta bagoa txirreki txarraka. Bueno, bikote, eta diska, noiz ateraz ez duten zehazki? Azaroan, baina eguna ez dakit... Amairu edo. Azaroan, amairuan. Azaroan, bale. Eta nun grabatu zen duten? Ba, grabagoen duen hor Bilbon, eten espazioa ditzen den estudioan urtzi. Ete? Eten, bale. Ete, telefono. Eten, bale. Urtzi izarekin. Bale. Zen ekoizlea eta, bueno, ziartika gurekin eta gure aitatxoa. Eta laguntzen digun asko. Asko laguntzen. Esan nola jende profesionala jutia asko laguntzeu, ez da? Bai, apur bat jarri ginduen gure lekuan, guioan ginen gure ideiekin, eta izan zen aderra Freno. Kontatu pizka, zei ideiak injustinaten, da noa bediratu zuen. Bueno, hasieran grabatu nahi genituen, pare bat egunean, 3-4 egunean, pila bat abesti, ez ondenak bukatuta, eta urtzek esan zigun, bueno, guazen apurka-apurka. Haupa, egunon, Ze diskoa grabatu da bi fasetan. Eta lehenengo fasea grabatu gendun maketa txikitxo bat, bai, aurkesteko jendeare, azten ziren kontzertuak ateratzen, eta ukiteko bai... Zerbait eskaintzeko, ez da? Eta hori, esan zigun urtzik hau eta hau, berak oso argi izan zuen hasieratik, eta aurrera horrekin. Osea, urtzegaz oso ondo hasieratik, eta... Ondo lertu ginen hasieratik, bai. Eta orduan hasi zinaten, juntzinaten, pentsatzen duten biegunetan grabatzea, zenbat denbora kostatu zitzen grabatzea. Bi urte hilatek. Gainera justo lokala, estudioa Jonen etxe ondoan dauka, 2 minutura, eta karo zen, hotza hau berriro grabatu nahi dut. Bueno, eta horrela ez dakit zenbait egon ginen, hilabete, igual. Bai, batez azkenengo detailekin eta izan zen, denbora, igual larregi. Urtzik, bertan, nola esan dezue, eten espazioan, desente diska ekoizten dituzte bertan, ez da? Bai, da pixka bat, utxinez bizkaitarren... Bizkaitarren aita. Bai, ia, baina bai, eta gaina gero egiten du
soinuterikari modura lan bebai, talde batzuekin, eta orduan jada dana borobildu egiten du. Osa, igual gurekin ekoiztu du diskoa, ulertzen du zuzenekoa, orduan gero zuzenean egotea berarekin jada... Bai, konfiantza eta lasaitasun. Bai, kriston esperientzia hona. Bai, esan, bai, hori, bada olako jende profesional. Guri gertatzea, gozo gintzan, eta igual etortzea azkenian, o makina bajartzea norbait. Eta behaiek, hainbeste profesionalekin iten dute lana, badakite ze arazoten dian, nundik noa ibili, eta nundik bideratu, ez da? Bai. Bueno, unik uste dut ulertzen duela oso ondo gure proiektua nola dijoen edo norantza dijoan, orduan hori da kriston suerte gainera. Eta orduan, kontzertuetare bai urtzi zuekin jutea? Bai, alduenean bai. Alduenean bai, azkenean esan duguna, pila bate taldekin egiten du lan, eta, bueno, agenda, topera aukiko du, ez da? Berak bai hon berdula kontzertu guztietan, iaia, ez da? Ia. Eta ona. Hande jai surtzi, bezarka da temendikan, ekin horre, eman eurra. Limoia zen bat? Berrindura bota diozu pixkat, oso ondo, nahiko nik usten dut, guain erdibitu eta zukuare bai botako jo, bale? Osorik. Bai, zukua osoik. Oso ondo. Eta nik indetena da hemen hau txikitu, ingo deuna da gero asa salteatu hemen, gure patatakin batera nasteko. Eta gaina salteatuko deu gurinetan. Beitu, hemen dakatela gurina, erdia botako dugu pure patatai, eta beste erdia hemen asa salteatzeko. Bale, botako dugu gurin pusketa behar bat, horrela, gelditu hemen, bale? Eta kontzertu asko eman alditu zuet diska atea zendutenetik. Desente, ez? Zenbakia ez dakit. Bai, askotxo, bai. Baina pentsatu baino askotaz gehiago. Hori bai. Bai, oso posik, alde horretatik oso posik. Eta gehiago... Eta gero baki Durango azokanea aurkeztu zen dutela diska, ez da? Hoi puntazo edarra izan ez da? Kontzertu eta guzti, gainera. Bai, zen pa kompletoa. Bai, gainera gutzako da, leku bat beti joan garana txikitatik. Bai, familiarekin edo lagunekin edo. Eta barrutik ikustea. Hasieran apur bat arraro egin zitzaidan niri. Beti zauz kanpoan. Eta barruan ikusta, arrara eta ilusio handia baita. Bai, eta beteze beste talde edo musikari guztiekin elkartzea, bai. Pikante salea galtzate. Ni ez. Zuez? Ni ez, bota. Alioliri bota diot, eta guen nion horrei patata ere bai botako dio pixka joan. Bota. Bat botako diot eta txikilla, Bat eta txikilla, hor utziko deu, prestak aukeo salteatzeko. Oso ondo. Barrura, hori... Bai, barrora. Bota barrora, eta hori danakin pastatxo bat ingozu. Botako izutena da olio pixkat, horrela, errexago iteko masatxua. Oso ondo. Haure, listo, hau bota nahazu organikoa, hau listo dakau gero aliolia prestatzeko hemengo zukuekin, eta bagoaz txerrik itxarraka. Patatale bihuntzen nahi zaigula usten dut. Bai, bitu, jasarrezka sartzen zaio. Hau dena txikitu bai. Hori bai, papilla bat inbiardu. Frikzio egin biardu, bitu, frikzio egiteko. Trukua da. Soinua inbiardu, krik, bale? Eta gero pastatxo bat prestatuko, geldituko da. Ederto. Bueno, eta urrengo kontzertua, bakit bihar dakazuela. Justo bihar. Eguna promoza, honea, tortzeko, Bio ondo janda gun, Gainera bihar, egun handia, gainera. Bai, Antzokian, Bilboko Antzokian. Bilboko Antzokian, beste leku bat ore harra bertan egotia, za? Bai, horren beste kontzertu eta horren beste talde ikusita bertan... Beti behan egonda gainera. Bai, Durangoko azoka bezala, beti kanpotik, eta azkenan hor... Segurantzetik minutu batzuk lehena horre ongo gara, urduri. Ongo gara. Txitxare horiek eukin biharriak, ja eukiko ituzuen martxan biharko igual, ez da? Gaur janeko txartu, así que... Bai, gaur hemen egotagatik baita. Eta zezan behar nizu, zein dia gustatzen zaizkizuen plazetan egotia, badakit, bueno, Durango azoka eharra, Antzokia eharra, ez dakit urrengoan San Mames bete berde zuen, edo noa gun bihar zeaten. Horrendik lan asko. Ez, baina... Niri gutxinez, holan, leku txikitxoa, gaztetxeak eta... Bai, gustuko ditugu. Bai, sentitzen dala gertutasun hori, ez da? Urbiltasun hori, bai, urbiltasun. Baina, bueno, edo non ondo. San Mames ondo ongozan, bai, ez da? Bai. Bueno, bikote, bagoaz hemen, ikusi zuen bezala, ia dana bidera dut daukau, bueltan inbiar deuna da pure patata esne honekin goxatu eta gurin honekin, gehingo deu salteatutakoa dena gehitu eta dena goxatu, Bruselasak bai salteatuko ditugu perexil pixkatekin, alioliain, eta egingo deuna da beste reportai bat ikustea jun. Ondo? Erto. Zehazki bikote jungo gaitu Laudioaino, bertan dago Gorka Taberna, eta egingo igue bakalloa, era tradizional batian. Guazen ikustea.
Kaixo, Laudeon gaude, Itxaso eta Carlos gara. Kaixo! Eta hau Gorka Taberna da, ongi etorri. Gorka Taberna, 1982 urtean sortu zen, Carlosen aitak Txemik sortu zuen, eta aurretik, Carlosen aitit eta mamak taberna bat euki zuten herriko plazan Estaniz deitzen zena. Orduan, gaur egun hemen jarraitzen dugu apurtxu bet, beraien errezetak eta egiten eta berrikuntza apur batzuk sartzen. Hainbeste urteetan, Gorka Taberna erreforma batzuk izan ditu, azkenengoa 2019 urtean egin zuen Carlosek, eta, toke berritzaile bat edo bilatzen zuenez, eta, hau lortu zuenez, horrela polita geratzea. Terraza txiki bat daukagu sarreran, gero, tabernaren gunea do egongo litzateke, eta eskilarak igota ja jantokia dago. Gorka Taberna, Laudioko erdigunean kokatuta dago, bien parantzen artean, gaude, herriko plazatik oso hurbil, eta, astean zehar, gozari asko egiten ditugu, eta asteburuetan ja, jaleo dago ja, afariak, baskariak eta poteoa ere egoten delako. Kontatu dizuet pizkatxo bat Gorkaren historioa, eta orain nirekin errezeta prestatuko dugu. Bakaioa Erriozar erara errezeta egingo dugu. Orain bakaioa garbituko dugu, eskatak kenduko dizkiot, zeren guri hemen gustatzen zaigu erosoa izateko jaten, eta ez ere zeukitza. Orduan, kenduko dizkiogu eskatak apurtxu bet. Hemen Gorkan egiten duguna dira errazioak, Eguneroko menua eta ez dugu eskaintzen, baina asteburuetan afariak eta baskariak daude, eta bakaioaz aparte, Gorkan ere prestatzen dugu eskalope baska, badela okela, gazta eta pernilea barruan daukanak, txerripatak eta musturrak bebai prestatzen dugu, hamburguesa ere sartu dugu kartan azkenen urtean, eta arrakasta handia izan du, behin bakaioa garbi daukagula, irinatik eta arroltzatik pasatuko dugu. Egunean zehar ere, gozaria prestatzen ditugu, tortilla nahiko ere saltzen dira barran, eta pintxu ugari eta bokatak ere prestatzen ditugu. Behin bakaioa irina eta arroltzatik pasatuta, Zartaginara joango gara. Hemen Gorkan egiten dugun sukaldea, da betiko sukaldea, tradizionala edo deitu dezakeguna. Eta, gauza berriak sartu ditugu, eta oso ondo joan zaigu horrekin. Behin bakaioa prest daukagula, platereratuko dugu, eta egingo duguna izango da tomate eta piperrak jarri. Joseba, hemen daukagu prestatu dugun errezeta Gorka Tabernan, badakizuen on gauden, hemen Laudian, beraz, 1000 esker eta gur. Aupa Itxaso eta aupa Carlos. Ai, ama, eharra bakailu festein deuna gaur, Txukuna oire bai, aurrenengo reportaia, bigarrena eta gur ainako ingo dugu, ez da? Espero. Besarka da bat bikote, eta jarraitu goxatu erazten denoi. Gu gurian jarraitu behar deu. Hemen imiar deuna da, behitu. Imiardetena da. Boltxo bat ateko eta mendikan, eta Jon, hilagunduko da pure patatakin, bale? Ingoitenaek hemen iragatzi dakan ura, pare bat tanto eroitzen bai ere ez da ezer gertatzen, iragatziko duela palatxo batzekin, eta gainontzeko ingo deuna da bertara gota, eta ingo zuna da, sardeskatxo batekin, dena zanpatzen jungo zea, bale? Gatza emango izut, ebai? Gatza bote jok desente, pure patata desente berri zatik, hau zure kontu, eta guain bai botako jozuna da gurinonen erdila namazu, bale? Eta hoi dena ondo zanpatzen desunean, gero botako dugu esnia eta jarraituko dugu iten. Hasieratik botatzen badu esnia, birrengailoak itinten badu, ez da, kuidoikan, baina hola erresago zanpatzen da esnei gabe. Eta gero esnia botako jo, eta hemen dakau gurina, pipermin pixkat, eta baita ere baratzuria salteatuko dugu asa hemen, eta pure patatakin astuko dugu, bale? Venga, hoi zure kontu. Eta guain, Andoni lana milan joa. Andonik hemen oso ondo jarri du, goratzela izagarreken. Gorrengok, limoia. Limoia, eta limoian... Eta limoian birrindura, ez da? Bai. Bale, botako zu esne gaina pixkat. Apurka. Ez, ni usten dut hau erdi bat, hola, erdit jagola. Eta gero, bertara ingozuna da, baratzuriak hemen daude 6 ale hauek, sukaldauta daude, orduan ez da impotente geldituko, 6 garrapatuko dituzu sardezkaken, bota bertara, eta gero botako zuna da, olioa bertakoare bai, hau, aliolia prestatzeko,
ostutzen utzi behar da. Betu, nik garbila dakat bihatza, Baina sartu eta epelduta egon behar du. Guztiz epelduta. Beruango basan moztu ingo zitzaigun, bale? Orduan, ja epeldu zaigu, bota. Aurrena batzuiak, zuentzako berakatza, ezta? Eta geho, olioa bota berdezu, hemen dakaunen erdila hola harrapatuko igu, bale? Hola, ondo? Bai, oso ondo, nire eman hori. Eta handikin behar dituten nadale, bai, Bruselasak iragatzi, baratzuri hau pikatu, Bruselasak salteatzeko. Venga, eta lana banatu ditugu, eta itzeingo deu, zein izan da zuentzako adibidez kontzertui bereziena eman dezuena. Bereziena? Zaila da... Zaila da, ez da? Bai, seguro bat esan eta beste bat etorko dela. Ja, aurrenengoa beti da berezia, ez da? Edo aurrenengoa borratu dezu egurutik anbazpare, ondo atea zan dena. Ez, horrekoaren nahiko ondo, Nahiko ondo, eta baina, bueno, igual... Nazafest, edo? Nazafest, mungian, bueno, aurten harrietan egiten dan jaialdi txikitxo bat da, apur bat... Nola esan dezuen? Nazafest. Nazafest, bale? Bai, apur bat... Bastakit. Autogestionatuta. Bai, autogestionatuta. Festia da, bai. Eta justu aurten gainera, azkenen joken duenean, Kriston ekaitza, Tudako ekaitz bat. Bai, San Juan egunen egiten da beti. Bai, sartu ginen hor frontoi batean, plan aldaketa guztiak, eta azkenan ondo. Giroa superiona da. Oso girona. Eta jaia polita da, bai. Leheno esan deu, bai, San Mamestako etorria, baina lekun bat dakazuna, egin gustatuko zitegun jotzia. Adiz, berezi bat, ez dakit. Ez dakit? Ba, a ber. Nik uste antzokia badala. Antzokia bada. Bihar aukera dugu. Biharko eguna, bai. Baina antzokia izango litzateke. Ba, bihar espina balkendu bere zo gainetik. Arrantza balkenduko zo gainetik. Bihar eguna hundia, bai. Eguna hundia, ona. Eta bihartik aurrea, zemuz dugu joaz kontzertuak, nola ibiliko zatu da berrian? Ba, nahikotxoekin, Badauz, Ondarrutik badago hor Portuko Rampin. Bai. Gero... Oal Jimmy Jassen. Jimmy Jassen, Gasteizen badago. Jope, ze ona. Bai. Eta, lan buruz ez dakit, baina, bueno, sare sozialetan jartzen goaz, noizean behin... Nola topatu zaituztegu sare sozialetan? Txopet. Txopet. Bai, Instagram. Txopet, ez aldateatzen hor, zea, igual, embutido gehiagi ojar eta hori. Bueno, horrela, nola, euskera ezten telekizagaz, orduan, sorpresarik ez daude. Claro. Principios guateatzen gara, uste dut. Bueno, guain txope esan dezuela, hemendikan goraintzian irizkiot eman Martin Berazategiri, aurten bere bila junitzen area, bueno, aitak eman zin eramateko berena kapoia eta arrautzak, eta nik eraman izkion palmerita batzuk, eta eman zin un txope bat, hola, italiako txope erraldoi gigante bat, pusketa bat, gu familia handiak, eta hola, txope txiki batekin, hoi da hoi txope goxua, txope onak eba daude, Horregatik. Jendia pentsatzen du... Gu superreko txarrai. Gazta, zue superreko. Superreko txarrero Zuek zeate, txope... Txikitan jandakoa, onda. Ezen berdina. Earra. Olio horrela nahiko? Oliola, gehiago, desente gehiago, bai. Hau, baster baten jarriko deu, horrela, nazu lagundu horra, eta horra harrapatu. Eta beiko gelatina horiek harrapatzen baituzu, hobeto? Goxua gelditu bai. Harrapatu horiek bai. Andonio, eta aurreko taldian izenare bai, jakiekin bideratuta zeon, ez da? Adigo zarete, Bai. Txaka zuen izena. Txaka, oidek. Gure arazoa beti azten garela dana brometan. Bai. Eta, justo proiektu honek hartu duen ziritasuna, Joder, baina... Bueltan etorri dela, pizkat izena. Bai, ez da. Baina ni pentsatzen nun, joder, pizkat, a ver, adibidez, bakailua ongo guan, ez da? Bakailua, txekiati, otarraizka, txope. Izatez da, txaka da igual, arrain inguruko zikinkir guztian batera, eta txope da arrain inguruko zikinkir. Vale. Arrainetik aragira. Ados, baina arrapatu ya. Osea, oida, izkinak eta bastar guztiak, ez da? Ona. Vale, haure, listo. Salteatzeko. Vale, inolaua. Ikin biardeken azekula inaldek maionesa bat. Bai. Aliolioa, vale. Orduan sartu barruan, behi-behian euki, eta hori ligatu ondo, vale? Bueno, inolaua pure patatakin. Ondo está, pinta noreko. Kiston itxura daka. Guain oidek, guain ingo duduna da hori, pixkat finago utzi, ez niakin, vale? Vale, pixkat edo... Aurrena bota jo laurdena, dena naztu, beste laurdena eta ikusten jungo geha, zia behar duen. Eta gero ja bai botako diola, hau dena barroa, vale? Venga, eta hemen bai, ningo itutena da, hau esek, erdibitu, eta baita ere salteatu. Bueno, eta entzundet, zuen kontzertuetan gustatzen zaizuela,
ez diskan entzuten dian bezala abestia baizik eta ikutu bereziak ematia, ez da? Bai, pixkat hori da joera naturala da, bai. Printzipioz estudian egiten dugun ekoizpena, igual handiagoa dela esan genezake, eta gero zuzenekoetan dana da, hori, zuzenagoa. Kaineroagoa, igual. Eta, kaineroa, gerra kaina gehiago, o segun ze ikusten dezuen da zie bihar duen horroltza azpinda hona hori emate jozue. Beti berdin. Beti kaineruo. Bate doen pertsonagon. Bai, jende gutxi aurrean jota daude eta berdina. Eta adibes, kalian jotzen dezuen horietan, kontzertu danetan zerbait altzaltzen dezue, edo kainero goiten dezue leku guztitan antzeko? Dana berdin. Gutxi gora bera. Igual abesti batzuen ordena aldatu egiten dugu, baina kaina berdina beti. Azkenean gauza nahiko naturala da guretzako, orduan gustoko dugun zuzeneko egiten dugu, orduan horrela ataratzen da. Adibidez zuzeneko bat, biharkoa, olako leku ehar batian, edo gaztetxe batian, ikutu desberdina ematen diozu ere bai, pixkat, jaskera aldetikan eta ere bai aldatzen zate, edo... Hori ez. Bizarra ondo moztu, biharko, Nik gutxi ez dakar, jaskera inguruan ez gara oso profesionalak. Ez. Bate ez, baina... Bueno, zuen profesionaltasuna. Falta dana bai. Bai, inigo da, pixka Falta dana bai, fraka bur bat eleganteagoak, bestea. Ondo, hori bai. Justo gu... Neko rukotx, bai. Ja, bueno, ondo. Eta biharko plan berezirik printzipioz ez. Ez, momentuz. Igual biharre kontzertura bidean edo soinu frogan edo igual... Bai, ateratzen dien gauzak nahiko improvisatuak izaten dira. Jakia, ni beti honera totzen dian kirolaria eta galdetzen, dio, ze jaten dezue, karrera aurretik, zue kontzertu aurretik, ez dakit, Marianito bat, zeo ze badao protokoluan sartuta? Kontzertu aurretik nahiago dugu ez afaldu, azkenean igual, kontzertu erdian, batean badator, eta ez da... Bai, ez da bat... Baina orokorrean, da zaintzen dugun atal... Ba, ez da, ondo gun... Ez, jokutu da ez, afaltzea. Afaltzea, pulamentuakin. Bai. Gogatzen az, Navarritzen joden nuenean, Kristo Nafaria bezikutela, Navarritzen jatetxean, eta... izan zen Kristo Nafaria, eta gero jotzeko arazoak izan genituen, baina... Bai, gehiagi afaldu genuen, eta gero... Bai, ordendu behar. Damututa ez. Bai, nola loditu zaik hori? Ondo ez? Bai, botako zio pixka gehiago, olio bakizu iten dura loditasuna. Orduan, pixka gehiago botako jo, pixka gehiago, ez den eirez pastel bate, krema pastelera bezala galditzea, baina bai, gero bakalioi gainetik botatzeko, oso ondo, hori listo. Eta hau, nola epeldu indan guztiz, guain jarrikoet batian, plateraratzeko garaian, epela eoteko. Bueno, ikusi ere bai, diskan azala oso polita dala, ez da? Bai. Eta ez de topatzen izena. Ez, erabaki genuen... Txopet. Diseinuaren zainketa horretan, ez jartzea txopet, edo esebez, ez jartzea ezako, bakarrik titula dauka, naiz eta jauzi. Ados. Zeratik handa naiz eta jauzi? Bai, aurrekoa, esan dugu moduan, igual, jarrera baten inguruko pentsamendua, ez? Aurrera egiteko kontua beti hor egotea, ez? Orduan... Naiz eta jauzi, heldu horrei, ez da? Aiztoera gutxi, esaten du abesti. Horrei maio bi guelta guain, hau danakin, Eharra pure patata indekena. Tari sekula indezu nahi neharra, bai? Bultza, venga, nahiko. Oso ondo. Vale, hau listo. Eta diseinua egin du Julen Alberdik. Julen Alberdik? Bai, da gure diseinatzaile maitea. Eta Laguna, bai. Eta... Nundarra, Bilbotarra zue bezala? Bera izate Iruñakoa, Bilbora etorzen bizitzen, eta berriro bueltatu da Iruñara. Bai, bueltatu da. Igual gugandik iesean, ez dakidu. Igual bai. Baina bai, Julen Alberdik egin digu guztia. Bai. Eta... Bai, oso eskertuta ze... Oso polita da, Zer topatuko, zer da hor bertan? Kontzertu ikusten nahi dia? Danak txope ikusten nahi dia? O zer da hori? Espero ez, baina... Bakigu hortik gu agertzen garela. Urtzi bai dago. Hortik gaude. Bai. Eta kontraportadako atzeko beste hauek? Bai. Teorian irukatu antzeko dira edo, baina... Zue irurok igual, ez da? Bai. Bai. Ona. Eta hemen daude, sortzia bestia topatuko ditugunak, ez da? Hori da, bai. Eta gaur hauetako zein abestu behar dezu, zein? Urrunean. Izango da experimento bat, ez? Bai. Ez dugu inoiz horrela egin.
Eta beste ikutu bat emango jo gorduan, ez da? Bai, beste rollo bat. Claro, hemen ez gitzaudek ez gaztetxe batian, ez da... Kalduna jaure ginean. Bueno, sukalde. Bueno, ba, nik uste ja tokatzen zaizuela bestia, eh? Vale. Hau hemen txautziko deu, gure patata inda dakau, behitu ze itxura ona dakan, gatzan puntua probatuko dugu antxe, hemen inbiar deuna da tipulin adarrak pixka xetu eta bertan sartu. Bueno, eta Andoni ze bateria ez tekekarri. Ez, gaur ez dago lekurik sukaldean. Zein bere, labanakin, osardezkakin jo, o nekin nahi laundu berria platera eratzen? Gaurkoan jonek bakarrik, eta nik zui laundu. Ona, emaio keurra, Jon. Bueno, lagundu jazu, tipulina da rauek, hola, txiki, riki, eta ingo deuna da alioliak ignaztu, bale? Venga, zure kontu, eta esan dugu bezala honei azkenengo golpe eman. Ba... Asi alda hau. Si da. Urteak pasa ondoren, ez dakit zer datorren, harrika zure atzetik, zergatik, zeratik. Itxita biziz, nere burua bat emanik, korrika zure atzetik, bueltaka, zergatik. Ai, ama, Andoni oso kainerua, eh? Oide gagotza, Eskerrik asko, hiri, honea etorri, eta holako zailo egiteatik, eta hori bateria falta guala, Eta irugarrena, Ona. Zue garri berdezio, zue girua bihar bertan, Ona, saiatu, zue barruan daka, zue hori, barruan. Ona, Bueno, ikusi zue, elkarrekin indeun platera, ez da? Azpinearra pure patata jarri deu, asakin, gio Bruselasak salteatuta batzu jakin, alioli berezi hori, indeuna bertako olioakin, eta hauen gainetikan, tipulin xetua pixka botako jogola, dotore jartzeko, eta lagunak, txitxare horiek ondo zaitu bihar, dena ondo ateratzia, eta gu hemen nengo geha irrikitan, zuen zai, beste abesti baina zuenen ekarri, o beste diska bat, edo zer gauza. Irugarrengoa ekarri urrengoan, bale? Eta materia ekarri bai. Dena. Bueno, lagunak, bihar egongo dira martxan, Agur, txongola txopet.